Kaixo guztioi, gaur hominizazio prozesua aztertuko dugu bideo honetan. Historia aurreko aztarnak aztertzea ez da batere erraza. Lan hori egiteko arkeologoak eta paleontologoak daude. Aztarnategietan eramaten dute aurrera ikerketa hauek. Baina, zein da arkeologoek eta paleontologoek erabilitako lan metodoa? Hainbat pausa ditu. Lehenengoa, aztarnategia laukitan banatzen dute sokak erabiliz. Gero, lur geruzak kentzen ditu arkeologo bakoitzak eta geruzak kentzen duen bakoitzean ikusten duen gauza guztiak fotografiatzen, marrazten eta idazten ditu. Hirugarrenik, aztarnaren bat aurkitzen badu, kontu handiz garbitzen du eta aurkezpenaren data eta tokia idazten ditu. Piezak laborategira eramaten dira eta datazio sistemak erabiltzen dira noizkoak diren kalkulatzeko. Azkenik, piezak sailkatzen dira. Nondik gatoz gizakiak? Gizakiaren agerpena azaltzeko hainbat teoria egon dira. Denbora askotan, erlijioak emandako azalpena izan zen nagusi. Teoria hauen arabera, gizakia jainko batek sortua izan zen. Hauei, teoria kreazionistak deritzegu. 19. mendean, teoria berri bat sortu zen Charles Darwinen eskutik. Bere teoria, espezieen jatorria liburuan azaldu zuen. Liburu argitaratzeak izugarrizko iraultza ekarri zuen. Izaki bizidun guztiak, baita gizakia ere, organismo bizidun sinpleagoen bilakaeraren ondorio zirela azaltzen zuelako. Teoria evoluzionista. Honi kritika ugari egin zizkioten. Halere, Darwinek ez zuen uste gizakiaren jatorria tximinoa zenik. Gizakiaren eta beste primateen batzuen arbasoak berberak zirela baizik. Osoz, esan dezakeguna, gaur egungo gizakia hasierako hominidoen bilakaeraren emaitza dela. Arkeologiak zailtasunak ditu bilakaera kateko maila guztiak zehaztasunez ezartzeko. Aztarna gehiago aurkitzen diren neurrian, zientzialariek teoriak berriro formulatu eta beste ikuspuntu batzuk hartu behar izaten dituzte kontuan. Gaur egun ezagutzen dugun bezala, ez zen egun batetik bestera gertu. Gizakia, eboluzio prozesu luze baten ondorioa da. Prozesu horri hominizazioa deritzo. Hominizazio prozesua ez zen lineala izan. Horren azterketa etengabe ari da aurrera egiten. Espezie batzuk ikusten dugu elkarrekin bizi zirela. Zenbait espezie desagertu ziren eta beste batzuek ordeztu zituzten. Bidez, gaur egun primateengandik beresten gaituzten ezaugarriak hartuz joan ziren gure arbasoek. Ezaugarri horiek hauek dira. Bipedoak izatea. Kontrajar daitezken espuruak dauzkagu. Gure garuna primateena baino handiagoa da. Eta hitz egiteko gaitasuna daukagu. Lehenengoa, bipedismoa edo tente ibiltzea bi hanken gainean. Eskuak erabili gabe bi hanketan ibiltzen hasi ziren. Modu horretan, gure ikuseremua handiago egin zen. Gure garuna primateena baino handiagoa izatea. Pentsatzeko edota hitz egiteko gaitasunak garatu genituen pixkanaka. Kontrajar daitezkeen erpuruak dauzkagu.
Eskuak pintza moduko tresna bihurtu ziren objektuak manipulatzeko edo sortzeko. Azkenik, hitz egiteko gaitasuna garatu zuten, hizkuntza osoak eta konplexuak eratuz. Gizakiaren jatorria Afrika da. Hemen sortu ziren lehenengo hominidoak eta hortik beste leku ziren. Europara edota Asiara. Beranduago, Amerikara ere helduko dira. Bering itsasartea gurutzatuz. Eskema honetan, hominizazio prozesuaren pausurik importanteenak irudikatzen dira. Australopitekoa, Homo habilis, Homo erectus, Neandertalko gizakia eta gu Homo sapiens sapiens. Pausua Australopitekusa da. Gure arbasorik zaharrena dela, uste da primate hominidoa da. Metro bat baino gehiago neurtzen zuen. Kimu samurrak, fruituak eta landare bigunak jaten zituen. Bere garunak 350 zentimetro kubikoko edukiera zuen, txinpanzeen antzekoa. Lehengoa Homo habilisa da. Afrikako sabanetan bizi zen orain dela ia 2 milioi urte. Aztarna importanteenak Etiopian, Kenian, Tanzanian eta Hegoafrikan aurkitu dira. Mary eta Louis Leakey senar-emazteek aurkitu zituzten. Garun handiagoa zuen, 600 zentimetro kubikokoa. Orojalea izan arren, batez ere intsektuaz eta sarraskiz elikatzen zen. Honek, eragina izan zuen proteina iturri handia izan zelako, eta honek garunaren edukiera handitzea suposatu zuen. Erabilitako tresnei esker, haragia jateko erraztasun handiagoa lortu zuen, baita fruituak txikitzeko ere. Taldeari garrantzi handia ematen zion, talde hierarkizatuak osatu zituen. Eta ezindartsuena buruzagia izaten zen eta taldea babesten zuen. Hemen, Australopitekusen ezaugarri nagusiak. Lehengoa Homo erectusa da. Iraungitako hominidoa da. Duela 1,9 milioi eta 153.000 edo 50 urte bitartean bizi izan zen. Asiako ekialdean bizi zen. Aztarnak, lehenengo fosilak behintzat, aurkitu ziren Indonesiako Java irlan. Gero, Homo erectus dagozkion fosilak Afrikan, Europan eta Asian aurkitu dira. Bera, gai zen lantzak, aiztoak eta beste hainbat tresna zurez, harriz, naiz hezurrez egiteko. Sua janaria prestatzeko erabili izanaren aztarnak ere aurkitu dira. Hona hemen Homo erectusaren ezaugarri nagusiak. Homo sapiens neandertalensis edo neandertala. Homo generokoa da. Europako eta Asia zentraleko mendebaldean aurkitu dira aztarnak. Orain dela 250.000 eta 28.000 urte bitarteko epean bizi izan zen. Homo sapiens antzekoa zen, baina besoak eta zangoak laburragoak zituen. Gihar sendoak zituzten eta ondorioz pisu handiagoa. Gizaki indartsuak ziren. Haien garezurrak Homo sapiensarenak baino volumen handiagoa zuen, 1500 edo 1600 zentimetro kubikokoa zen. Hizkera konplexua eta artea garatzeko gaitasuna izan zuen.
Harria erabiliz, tresna ugari egin zituen, Levallois teknika erabiliz. Lurperatzen zituen, harreman estuak izaten zituen taldekoekiko. Bere elikadura batez ere ugaztunen ehizan oinarritzen zen, zaldia, mamuta eta rinozerontea. Ibiltaria zen, animalien atzean joaten baitzen. Azkenik, gaur egungo gizakia daukagu, Homo sapiens sapiens. Gaur egungo gizakiaren lehen aztarnak Kromagnonen aurkitu ziren, Frantzian, eta horregatik Kromagnongo gizakia deritzo. Aztarna gehien Afrikan aurkitu dira, eta duela 120.000 urtetik duela 30.000 urte artekoak dira. Afrikako Homo ergazter hominidoaren garapena da. Duela 40.000 urte inguru, Europara heldu zen eta 1000 urteko batzuetan, Neandertalgo gizakiaren garai berean bizi zen. Amerikar kontinentera lurrez sartuko zen beranduago, Beringo itsasartetik. Aldaketa oso garrantzitsuak lortu zituen Kristo aurretik 10.000 urtetik aurrera, batez ere gizarte eta ekonomiaren antolakuntzan. Nekazaritza eta abeltzaintza menperatu zituen, eta hiriko bizitza ere bai. Homo sapiens sapiensaren elikadura oso orekatuta zen. Animaliak margotu zituen hainbat kobazilotan, artea menperatzen zuen. Zua, bebai menperatzen zuten, eta landareen fakultateak ezagutzen zuten. Pentsamoldea konplexua zeukanez, erraminta konplexuak ere egiten zituzten. Adibidez, arpoiak, azagaiak, gezipuntak, azkailuak, jostorratzak eta zintzilikariak, aginte makila, aizkorak. Honekin amaituko dugu bideo hau. Gogoratu hemen dituzuela hainbat ideia azpimarratzekoak direnak. Espero dugu erabilgarriak izatea.